2011an lortu zuen Azurmendik Euskadiko aurreneko txapela. Gaurkoa bigarrena du Gipuzkoarrak. Josemari Olasagasti, seikoteko veteranoena izan da azkarrena lehendabiziko enborrean. Gero, Aitzola Tutxak hartu dio lekukoa. Oinbikoetara iritsi direnean hasi dira kontuak argitzen. Lanerdietan, Nazabal, Azurmendi eta Tutxa, 20 segunduren barruan ibili dira orden horretan. Baina handik aurrera Gipuzkoarrak erritmoari eutsi egin dio eta beste biek behera egin dute. Azurmendik 11. finala zuen. Eskarmentua badu Beasaindarrak eta azkar antzemango zion gaur aldarte onean joan dela Elgoibarra. Aixe menderatu ditu beste bostak. Lan handia eginda lortu du bigarren txapela. Aitzola Tutxa izan da bigarren 2:22.32. Nazabalek 3:26 galdu ditu. Olasagasti 4. izan da, Otaño 5. eta Irazu 6.